Bueno, Bizkaia maila maintzugu nik ezagutu naban adin horretan ez. Usteot, ni maila bitugu nintzen Tornosolora, badinoko talde batera, hane sostilako berba, neskak eguzela palan jokatze bena. Eta bertan, topau nintzen jende leku guztizetako ez bakarrika bainoko neskak, ziren Markinatik edo Bilbaldetik etorritxekuek, eta ze usteot orduen momentuen ez hauela beste, hemen Bizkaia mailan ez dut uste beste talderik zeuenik, edo beste klubik neskena. Eta gaur egun, esango neuke, maila egin badauela, berri zen jokatzen dabiela neskak, Elorrizon, eta oin asko aldatu dela. Bizkaia mailan, hori Durangalde mailan eta Bizkaia mailan, askoz gehiago klub dauzela, ez, neskak palan jokatzen dabien, orduen. Uste dut zentzu horretan asko aldatu dela. Guk gitxi ginen eta beti demostrau biherra ez, batez be mutilena ikusten zalako eta neskena gitxi ikusten zen neska palan edo frontoien ikustie raru hau esan eta beti demostrau biherra gupe bazakigule jokatzen eta ez ginela entrenau bariko agertzen ginen neska batzuk, ez? Gupe egiten genule gure entrenamentuak eta gure lana eta gure sakrifizizue, ez? Ondo jokatzeko eta alik eta honenak izeteko ez da. Hori, 10 urtengo dauze Maiabiko klube neskekin hasi zala eta, orduen, apuntau ziren golpera, eskolako umen neskato gehixenak palara apuntau ziren. Eta ez naban espero lako arrakastaik eta ondo, eta azkenien hori hasieran, gun moduen igual Maiabien ezauelako neskentzako aukera asko bezkirola iteko, eta hori mantentzie izen da batez ben ikusteote importantiena, ez? Gaur egun ondio 15 neska edo badauzela klubien, eta goguaz ikusten die, eta nik uste dut, danek igual ez da biela jarraitzuko, baina asko urtengo diela aurrera, ez da.